Nik egunean zehar egiten detena da egunero, txugora bera, espalima ukete zerre estraik, bakoizin zeiretan jaikitzen naiz, eta gozaldu, eta etxeko lanak ditut. Behin etxeko lanak ditut nien, jatordu preparatzet, eta gero, are prestatzetan nien, neu preparatzen naiz. Eta bazkaltzet, eta irurek aldien, ertetzet, ibiltzea, 15 kilometro horrela egite ditut. Eta gero, ibilpera horietetan nien, juten naiz getarire nio, eta berrez askizure jo, eta berrez jeiste naiz. Berrez jotzen naiz zenen, ja etxeatzen naiz. Da, etxetik, etxea jo baino lehenu eroskiko erosketak egite ditut. Eta ja etxea juten naiz, da, etxin berrez zerbait beti ote aiteko, eta jatordu preparau, o afaie, o lo que sea. Hori da nire bizimoru gutxi gora bera. Eta zer gaitik egiteiten ibilpere hau, osasun entzako oso nadalako, eta nire mentalmente ere bai. Hau da eguna, zurekin egiteko duzuna azteko. Emakumeok mugimenduan.